hasieran badula fede puntu bat olako gauzetan parte hartzea, ez? Osea, gauza intangibleak ateratzen dituzula, lehenengo saiora zoaz, dakizu oso ondo ze gertatu dan, baina intuizio badago horta artean, ez? Eramaten zaituna berriro jo nahi izatera, eta azkenean egonez gauzak ateratzen direla ere, ez? Agian barruan dituzun gauza asko azaleratzen edo berriro konektatzen edo batzutan besterik gabe forma ematen eta ez, buruan daukazuna txukuntzen laguntzen duela, ez? Ikusi nun, hori, gauza hauek sirikatu behar direla eta baita ausartak izan behar garela, ez? Aurrera pasoiak emateko. Zen esperientziak ikustea ere, ez, eta beste batzuk berdinan daudela, berme bada zuretzako, ez daudela bakarrik. Eta denok kezka berdinak ditugula, ez? Bai, nik uste kezka eta zalantza horiek, ez, konfiantzazko giro baten landu ahal izateak eta horietaz hitz egiteak laguntzen dula, ez?